Bai, pena bat izan zen, ez? Taldeak oso partidu hona egin zuen, eta ni uste dut okasioak aukerak izan zituela partidua irabazteko, ez? Baina, bueno, azkenean, ez galtzea bai importantea zen, eta, bueno, puntua gehiago eta pixkanaka hortik ateratzen, ez? Bueno, haindik badakigu, ez? 6 jardunaldi falta direla, 6 final, guretzako, lehenengoa da asteburu hontan, Bartzelonaren aurka, partido oso gogorra da oso zaila, baina bai oso polita jolasteko, ez? Bai, Real Madriden aurka lehengo zati oso ona egin zuen taldeak, eta, bueno, Deportiboaren aurka ni uste taldea oso partido garrantzitsua egin zuela. Orduan, uste dute pausoka aurre egiten ari dela, eta espero dugu hori emaitzetan ageritzea, ez? Bai, hori, golak egiteko aukera asko behar ditugu, eta gainera ez gauz egiten beste batzutan bezain hainbeste aukera, ez? Baina, bueno, jarraitu behar dugu golan, beste pasan eguneko futbola egiten, eta ni uste aukerak eta golak aiautuko direla. Bueno, lasai ez gauz, azkenean 5 puntu falta direlako behar duguna lortzeko, ez? Oindi falta lan asko, badakigu zaila izango dela, baina, bueno, 6 jardunaldi hauek atera behar ditugu, eta lehenengoa asteburu hontan dago.